a8.info. Oindala amar bat urte, honek hemen bertan, ontsi joan da hemen gure Batista, hemen zen, bere neskarekin, eta egin zuen lehen liburua. Eta hor, zonbait, alde batetik, zonbait gauzak ez dituen erran, behar bada arek galdetu ez dituelako edo, eta beste alde batetik zonbait gauza hortikat, gelditu ziren errangabe eta nire aldetik bazen beste gauza bat delako liburu hori eta liburu zatanitaz erdaraz egitea eta ez euskaraz. Eta geratu zitzaidan hori ere bai, ezta? Eta nik hemen zonbait gauzak bota behar ditut kanpora, ba, eta baditut ondino, zonbat, bueno, orain ez, liburu, zera, argitaratu eman eta gero, ezta? Baina orduan arte banituen zonbait gauzak eta botatu behar nituenak. Botatu ditut eta asko lasaiago eta euskaraz. Eta liburua goiti bera, enetik egun, euskaraz zera, agertu da. Naiz eta egia da, zonbait, hegoaldeko zonbait jendek eta iparraldeko beste batzuk, ezta? Euskaraz ez ongi jakinik eta galdetu daudate eta ari dira hor eta aizu eta holako bertze edizio bat edo ez duzu eginen erderaz, noski erderaz batzuek hegoaldeko erderaz eta beste batzuek iparraldeko egoeraz. Horra, beraz, erran behar nituenak berrana. Errana eta lasai geratu, arzotek lasai gelditu nauk. Eraman dituzte, beraz, banatzaileak, noski, banatu egin ditu Euskal Herria osoan, bai iparraldean, bai hegoaldean, eta mementuz, eman dituen lekuetan hor, zera, jaurtu dira. Hortu dira, zera, liburuak eta gero eta gehiago eskatzen ari dira, eta egia da, hor agertu diren, zera, gaiak oso garrantzitsuak dira. Esate baterako, zurek ez dakit, dakizuenet sortaz, baina mementu batean iparraldean, izan zen, iparretarrak eta etaren arteko kristoren memento txarra, baina egon dira batzuek, eren bai iparretarrak, bai etarrak ez da, batzuetan armetara eltzeko moduan, eta tiroka hasi ardaien artean, hori zorionez ez da gertatu, eta baina, eta nik hori esplikatzen du kontua nola izan zen, eta nola izaitez, gure ebeaz egualdeko jendearen errua zala funtsian, gure errua beraz, eta etorri ginen egualdetik zera joan ginen iparaldera, noski aterpe baten bila, eta ara heldu eta hori, zera. Hori da, arrotasunez, arrotasunez, gu gara hemen nolai behiteko tradizio dugula, eta lehen aldetik, instituzioaren aldetik erren egiat. Eta hori dela eta, hori, arraputz eta hori esplikatzen diat, nola esate bateko bada beste memento txar bat, oso txarra, etako beste militante batek, eta goikoa gainera, ternera deitzen dutena, erdeaz, eta bueno, nizekorra pinen nuen zera euskeraz, biziki gaizki jo zuen nitaz, han persondegian, beraz, Pariseko jen persondegian, eta ara eta fizikoki jo arte. Eta oso larria izan zen kontua,
nik defenditu nuen nire burua, eta esplikatzen dut hori dana nola gertatu zen, eta bar, lehen aldiko zen. Eta noski, orain arte, olako gauzak, ba, saiatzen ziren etaren artean edo, publikoari ez erraitea. Baina, irutu zitzaidan gauza aski larria zala, eta gure herria ere jakin behar zuela. Eta, ibili naiz bizpairu hilabete nire buruarekin morrokaia erran ala ez erran eta. Eta azken finean, arrapostua horren galdera. Bueno, liburua funtsean norendako egiten dut nik. Euskal Herriaren dako. Euskal Herriaren dako baldin bada, eta bereziki gazterien dako. Ala baldin bada, bai Euskal Herriak eta bai gazteriak, Euskal Herrian gertatu den guztiari, guztiaz, jakiteko eskubia du. Hala, dana erranen dutek eta bakoitza, irakurri bakoitzak, gero, epaituko du, kontua ongi izan den edo, gaizki edo. Horra. Vale. Bueno, hori izate bat erako, badira beste gauza batzuk. Eta hori egin ondotik asko betoko geratu naiz. Ustu egin dute barrian nuena. Ahotsa.info.